Finlandia eta Finlandia. Ara, mira, rimatu eta guztite. Ongi etorri, familia. Ni patos atorri nahi da, nire poeta berriz. Hau dena. Bueno, poeta ez daki, baina ondo pasako deula. Osaiatuko gela, hoxe guru betza. Bai, hoxe! Pantxo, zopan, eta ordu bete daukazue guri behi daioteko. Hoxe, bai ez, gaur gauza asko dazkauzei eskentzeko, eta denboa galdu gabe, sartu zuga! Harri, harri txikatzeko! Bueno, ara, pelotak aztea eta aurre ibiltzeria. Baina, hau normalen frontoetik kanpo, gaurkoen bakigu obra baten ibili diala, eta poste baten ingurun. Artekarik, ez galdu, ikusi! Eta gure zarozo kamikazea! Asi Muniain, gaur nundi biliote, hauste Zumaia aldea hola jondala eta kristonak indituela. Asin Ostillak! Bueno, Olazabal eta Azkar Gorta, hau ebakizue, txitzarito, gora txitzarito, bere biltzera. Baina hauste honetan badakigu, Zabierren pizarra erabiliko dutela zidaren ruleta erakusteko! Haupa, ere! Haupa, txapionza! Bide, desatea! Bueno, gure, errikinoletako kuadrilla! Askola, Jack! Ikusi zemaz flan jaten haitxuko dien. Nahiko ingo duen, ez galdu askola, Jack! Ato! Etxeko produktore, bai! Zentro de diako irukotea, Julio Sekundino eta Andoni. Garre galdera mordoen goitu eta karrereare uste nahi duela. Bai! Eta erizunagoa, bere magia trukokin. Gaurkoa ikusi, guleno, behizpiskat ikusi dugu eta ikusgarri izan da, benetan. Bai, guen kontaren, magia! Magia indaigu! Gaurkoare, erundoko programen behar dugula, hoxe baiet. Bai, baina gindea jarri barko jugula pastela ipuntan ala. Ginda, ara, gure gaurko bonbidatua martxosa bintza bada. Irratitik anatea deu eta noa Finlandia etortzeko eta ondo pasateko. Aurrea izi araldun zein! Guapa! Bona, xeitzea pena emate, baina xeitarea oso ondo emolatuko gara. Aurra ikan dugu! Harri abantxe! Gaur, bakarrik eturritza eta sofa mirudua gotzo! Ja! Doak izuzte zen zitean? Zen zitean, bakarrik ementzo bat Finlandiara eta bai, eta bakarrik bine, ze trebitxu eda! Orduan alerta jarri nintzen esan, nahi ama, zertan sartu nahiz, bakarrik ez alditxete joan ba? Hoxe da, hi, eh? Hora ikazula. Baina bakarrik anorretu, jengoa gehiago da kautzuri eskaintzeko eta protagonista izango zea, bai, hoxe! Ona, Iziar! Iziar, neska, alai hau, bueno, naparra leitzako aizatez, akazetari ja. Gaztean entzute zaitxeu eunere, ondoko bizipozakin. Iziar, ala esaten ez egin. Ongi, ongi. Zemuz dupakizu bizita. Ongi bizitzen egin. Zea gaina, sorgin helaratzen. Bai, urtek die, bai, urtek die. Asko ikasi nun gainea, bai, zuzenekoa zen, da, ostras, ue zen, adrenalina hiotzeko, bai. Guk ezen honko izitxu orduan? Ni azkeneko zeia betetan sartu ginen, sartu nintzen? Keba, ni izan du nintzen, 2000 baten, bin izan nintzen. Bai, ni behan dugu sartu nintzen, bosten hola sartu nintzen, o zei. Bai, ez, ni lehena bakoa naiz. Zin ma, han izango nintzen. Bai, ikasi, asko ikasi nintzen, dago begia gozenea hitu nintzen. Egi ja, baita ere. Oso guztua. Eta gaur egun ondoa guztua, pozik. Radio behitxen hori da guztatzen zaitena eta hortan dago. Argi izan dut eitxen mendezu esan dinei, eizpak. Argi izan dut eitxen mendezu radion, lana. Boi, maniatik hau txena ez. Lana. Lana. Bueno, argi kompletamente itzalik ez, bineo, pixkoa dietxik bai. Benetan? Bai, guztatu jentzat, geho, oner jartzen denen argi gorri epizten da eta hue geditzen da. Wow! Argi horriko! Bai. Ondo, haizu, itziar ikusten dugu etzeala ez zerrekin bildurtzen, eta honea Finlandia tortzearen martxosa anima bintzea. Ah, dudika, ez zeba. Bildurripe. Ikatu zergatik ginen ez. Zerrez bildurra, txotxola baitutu bildurte, baina zekaz zertan bildurratik. Nesken arten gaina, batez? Hoxen, ba. Bueno, ikusi, pentsatuko deu zertan ibilio, zertan jolasin, baina bitartian apustengo izuet. 1008, bai ez urrengo bideoa, pelotari buruz izan. Artekari! Tapatu, bueno. Lurra epiki jaman, eta hau jalizto ziok. Kote. Nik arraro xamar ikustet, zeo ze faltean susmua daukat. Ba, bakik, oaingo gazek eta leku asko berrizateie, eta hor duna hemen gopa eta komunekoa pota egin din. Ta hemen zion zuta bianun da. Ha, behidatu, ez bilatuko eta hor erdin ez hor bontzitxon da hogei kiloko baragin, din bitama, seiko mota egin. Ez te aserioiko. Halo, reo? Baina zuek!
burutik jota altzaudete, eh? Oi, Pilar maestro bazan! Boine etxeak erortzeko arriskoa duka. Bero, ze kristo izango zan hoi biga maestra? Bi aste baino gehiago zamaskio ben lanen hoi gabe eta hemen etxea mutxurezekin? Nio plano nargita garbi esateu, oi Pilar maestro bazan! Hemen gau? Oi! Oi eze biga maestra motel! Boio etxeak erortzeko arrisku dauka. Etxe ezek eroiko motel asai. Eroingoa! Ez da eroiko! Eroingoa da! Ez da ala eroiko! Etxia eroingoa! Ez da ala eroiko! Eroingoa da! Ez da ala eroiko! Etxia eroingoa da! Zintzu zian horiek! Artekarik! Deikun hona ezaren horiko! Estarrin Beotiparko Frantzisko. Beste estarrin Iruretago jena irugarrena. Eta azken estarrin, Patxi Pequeño. Las Vegaseko Poker Stars saioaren eta Burro Stars denboraldiko sensazio berriaren produktoreen eskutik. Mandubiko jatetxeko trastiendan, lau morroi, lau farias, lau etxeko patxaran, eta Furnierreko baraja bat. Kontuz, kontuz. Hor da Amona Xarra? Berak dauka orain Amona Xarra. ETV baten Amona Xarra Stars. Bueno, Euskal Herrin gaude, apostu seguro. Oixe baiet. Apostu seguro. Asmoduzu. Zekin? Buu! Dordokakin, da gaina zure kontra darena, oza, kontra eta datuztenak, bueno, bizia bindie dordokak aretan, eh, nire? Bai. Aurrea, hola sabazita, Rufino! Ponte bilé, Rufino, ponte bilé, pero te muestra. Hola, Rufino, Gabón, ¿eh? ¡Hombre, guapa! ¡Bueno! ¡Sarte, Gondo, Leo! ¡Venga, hola! ¡Gona, Gona, Lucía! ¡Y entonces se ha hablado, Rufino! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, usted se me será, Gona, Lucía! ¡Matricula y prostaco! ¡Matricula! Bueno, prepárate, te lo deseo.
Ni beti prest. Prepauta etorretzea. Beti prest, zuek? Bai, go, prepauta, go. Aita aler, pino. Prepauta etorretzea. UBA Training Center International of Tortugas. Bai, bai. Centro de alto rendimiento, Tortugas. Bai. Zibili gazte honetan entrenatzen. Bai, bale. Entrenatu latza indite. Bai, elde, dokumentu, bai, kusi. Dokumentu ba, venga. Dokumentu ba, venga. Harri, harri, Sebastianen entrenamentu gorra gazte honetako. Harri, harri, harri. Hola, Rubino, 400 metros egin hasiko batxo. Kronometroak argi alde. Listo, listo. Venga, ba. Ema jo, da, venga. Hiu, bi, bat. Oide, Sebastián, sprint, sprint. Karrakai, ema jo, karrakai. Oide, oide. Hola, hola. Ema jo. Apa, Sebastián. Oide, Sebastián. Ema. Ema. Hemen, derru, fino! Kronometroa, eta zer kronometroa! Kronometroa, zer zini, egun bat, oita bi orduta, amairu segundo! Meka, oiten maka, rekord, hona, jo! Sebastián, Sebastián, Sebastián! Sebastián, Sebastián! Hemen, xate bierdek! Hortik! Atxaldek! Salto, baina, salto, baina, euskaldea! Ema jo, ema jo, euskaldea! Ema jo! Salto, salto! Ema jo! Zazpi metro eta hamar zentimetro, Rufino! Ze hostia egiz? Kastilo egiten? Epa, pasa! Kapit! Baina, ze kristo! Hemen, entrenatzea, torri bat jogi! Entrenatzea! Rufino! Zazpi metro eta hamar zentimetro! Ama! Hoi nire, zazpia baiz! Rufino, barkaiak! Me kapit! Rufino, barkaiak! Barkaiak! Hau ikusita dio, handikane, atrebitzea, atzea, apostitzea. Bueno, paure. Hau ikusita dio, bai? Aitxu gozera, desan behizot, lehitzan de Iruñen pare, madre, lenainen egin juke. Osea, que fanfarrona, ah, nahez. Bai, fanfarrona, atrebitzea. Ikusiko, ikusiko. Ez du jo, deitu jo gurdean garen jai, a ver. A ver, sí. Instituto NOS. Sí. NOS ha jodido, bai. A ver. ¿Está Iñaki? No, ¿qué? De juicio, que está. ¿Tiene juicio? De juicio, sí. Muela, de juicio. Ah, bueno, pues bueno, que se vayan mejorando, ¿eh? Vale. Venga. Que la pasta está aquí, ¿eh? Sí, vale, adiós. Venga, venga, venga. Bueno, venga, venga, venga. Venga, venga, venga. Venga, venga, venga. Venga, venga, de verdad, güey. Egin eskua. Ikusi, Jack. Venga, joven. Hola. Hola, ikusi. Ikusi. Ikusi alden. Estia puta kopiak, ¿eh? Diruba. Dirua, ez zinek jotan da irazte txeunak. Hortan izena joko bat zuen. Hemen, bueno, zea bat zuen bat zuen. Oita, bai, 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 bai. Venga, bai, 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 Sebastián, ze kolorea, eh? Sebastián, de kolore urdina da, Sebastián Betel. Zuria Felipe Masa, gorrita, Ferrari. Bai, bai. Konforme? Bai, venga. Asi kolgea. Bai, bai, venga, bai. Venga, bai. Favorez, eskoi. Iru! Bai, Rubio, musika! Ah, gorrita, Euskadi, gaztea, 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 Yeah.
¡Jato! O sea, bótame. Bueno, Aldonte. ¡Vai! ¡Revancha y nai! ¡Revancha y nai! Está Felipe. ¡Está no, Felipe! ¡Felipada! ¡Cambio ingo de los dunos! ¿Qué es este? ¡Vai, tú! ¡Se la tiene el de! ¡Tacu Felipe en el de! ¡Revancha! ¡Vai! ¡Conforme! ¡Vai! ¡Vale! ¡Tres! ¡Venga! ¡Eso me será! ¡Diru, izan la gaso! ¡Tarjeta y descarga tu tarjeta! ¿Nik tarjeta? ¡Diru, a jugar, chico! ¡Ni que me... ¡Ah! ¡Bueno, pero la jumbate! ¡Ya no va a jugar, hoy! ¡Esa hora, esa hora! ¡Venga, jumbate, eso culero a tu coche! ¡Venga! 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 Permisoa gauta. Bai, oide. Bueno, oain zeingo deu. Tu ezeinen alde. Ai, okera todo, lontze. Urdine. Urdine, seguro, se hazin alde. Motibatu ikusit, bai. Bale, ba. Oain gure gu gorrian alde. Felipe Masa. Ba. Bai? Venga, ba. Ba, bi eta iru. Borroskuak odote errenuan Mafia bat montatu dute pasarrik iruan Akizu oain zen egozeiotan Eonolako kontu zikinetan Inoiz ez zio jakitei gure aizkolaiekin Aizkolaiekin Batoz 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 Ez ufaetik ez bai jaso nahi betxun erdian aizkoak Jo se falta aldi erosteko. Ai, erosteko dako gurendi postre ere. Ta, ze postre osiko du. Gaztao, embrilua, tia Mildred bizkotxua. Ara larko, ereso garbituzun espatak atigan, ez erosi mesedez, ez membrili horik eta ez da beste bizkotxo lehor hori ere. Zeba! Aste guztia seko ginen agota. Ze bile izba hainiki? Ba, ara, nire koinatata, bodas de platako bidei egitera Kanaria seo joan dira. Eta handigan, ba, opari, 20 kilo platanoak erreizkiu detxera, eta noski, gure etxean inor platanoi janai ez, eta azkenean, ba, nionek janbiar ezin ditu guztiak, eta ara, seko indanago. Ni pentsatzen dut, Nafarra berrio erresuma izan arte, ina izela libratuko, berriz ere, ba, Mildred oitako bat jaten bat den badet. Adios, oide borderua, oide, dio. Ha?
Ordu, ze hasiko hiu flana? Ez da flana, ez bese ez. Haitak txikitan behartu egiten nindu flana jatera. Ez orain ba ezin dut gainditu ez dere usaila, ez da zaporea da, ez da testura ere. Ez zutaletako sakabone, egio! Han! Nanone! Nanone! 8 por 1! Nanone, nanone! 8 por 1, 8 por 1, 8! 8! Nola egin! Ez zazu nire kontrako konspirazio edin, eh? Ez. Bakarra gingo ziren, gehiatuko nago eta hau behar dien txako dek. Flana, Floren Rufino kontra. Vale. Fila jarrita. Flanak, iazene jatetun gehiago. Kutxori lepe, eh? Baina, baina ze ontzolismo klase dau. Ara, hemen ezin da ez zerraikatu, eh? Zuek ez dago legutirik apustu ateratzen dizu eta. Bira, relajatzeko, arate gira hongo naiz, zea solomilu bat ibegira pixkat. Lasaitzen naizen. Hei! Bamoteak, gauza pula entuzin betxeu. Flana gamendia, hilaren jarrita. Gehien jatetunak, arek iraziko apostu ba. Venga! Baina Josimai, arreta patu, konzentretu gaudeta. Bamote, lasai honai. Ba, Floren, diru anundek. Hemen. 3.000 €. Rufino, iria? Hemen txio! Ze, Kristo, 3.000 €, kanpilotean, gara dut jo? Besteken itxeka bote! Bo, oire, diru baek. Bueno, atento, asingo batxu eta. Ai! Iru, bi, bat, tiempo! Baina hauek esan eta egin gainera, ze sufrikario klase dau, ze flan klase tokatu zaitik gaur. Egon egizilek, interesantia zuek eta. Orfino, flan de huevo! Horren! Hartu izia, Falcon eta bere zuhulegatu zapelgorren izinean, erotu inalgara edo. Ikesan, baina jan batez. Batez, ez menbrioik, ez dia Mildred bizkotxoik eta ez flanik. Josemai, lehen ere esan dira nik txikitetik trauma daukadala, flanekin. Beti baek zehose. I ez aiz, Naparroko arrano beltza. I Naparroko oilo beltza aiz. Ikesan, ikusin hola jatizkiten inflana, mira! Panik ikusi! Bueno, jartazue flan horitako bat. Bestela, bi belan horietan enazue, pakean utziko eta... To! Katzak! Ze, iraungitzeta eta pasat aldako ala? Enhora buenas! Usted ha sido agraciado con el lote máximo de Nanone. 400 flanes más. Lopuluzko bat egin dut eta ehunduko ameska izto izan dut. Pasako ezak eta zirkustoa. Ekar edo jana egin. Kostila. Paletila. Paletila. Kanonikos. Kanonikos diala, kanonikos. Bueno, hoxe. Eta postreako. Postreako zer garri duzu. Ofertan zitxaren flan batzu. Flana. Hau da sustoa. Bueno, horre badare,
Telecinco del centro de Bilbao. ¡Gabón, Julio, Zapaldute, etorri geha. Geo eta merinda kaskarrako emate zuen men telebizi joan. Zei, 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 zei. Nabe, txak, krisi zata. Gaur, apai pasa ginda, etorri geha. Bai, bauzpa. Eta beste ben pikatu ala, eta lezen. Baizea, pikatuko du beste pasta lehorro jesentako jamberri zio. Nire, nire, pikatuko ez zuen. Ai, sekundino. Hauti pikatzen zuen ahotik. Ba, mentxe, nik atrentzia ondila espalduntzin. Zu, lehitzatik etotze zenian. Peruinan karnitzietik pasatzei balda ezu, txerrian kagatzuk ekartzeko nean. Gauze bat esan daizuet. Bai. Peruinan karnitzerik baragia da. Buas! Ona, txerrian kake bai. Osa, pasa ezke aurretik betik sartu egin behar da. Betik sartu, guk bizi guzin indu eta bedea. Bizi guzin joan da eta bedea. Eta jamon de jaur estra eta hona aldaka. Jamon jaur natural da, bueno, xerra estra bai. Itziar, itziar, nik egunero izuzue programa. Zu bai, eh? Bai. Bai, antxe otea, zea, komune sartu eta pestiño botu. Itzu egin, bai, no kabe, ja! Zea, pasta egin duen! Bai, bai. Libre, nahi duna. Bai, ni relajate, kime zola, zua, ez desan egin otxe. Timba jartzen da hola, bai. Bai, jaleo, jaleo, zea. Zue, ezea, estubi juertan, otza ik aldo. Otza bat ez, otzik ez, ez? Otza ozen, jumanizak, ni bera otzea, hoki bat egin. Arritzeko, ah. Libre, eh, sartzea, libre, ez ikusto. Ah, bai, bai. Ez da bajazkoa mazabete, zuta, gono este ita, este ata. Bai, bai. Las tengo controladas. Se atrentzia onde jazmaz, se aguain oste unetan, zentro de dian, disco parti, eukitze dut. Bai, jalduzko, bai. Baina pixkatu obetu nahi eta... Zu atrebituko altzinak egon hemen pintxatzeko, musika pixkatako, gobetzeko. Netzako horre bat da. Bai, bai, ziar. Ez izala, ez osonde. Entzin hor rubio bat bat dut, gantxegi, horri musika eskatu. Dena jetxiko gaino dantza egin egin. Bale, venga, venga, publikoa da da, eh? Bai, dena publikoa da da, ziar. Venga, ziar. Zizuzun pentsatzen bitartzen, ze pentsatuko zuen edo ze abestik edo... Bale, nik uste momentun, ahi ez dut esan gehitzen honetan. Jaleo, jaleo. Ze estilo guztatzen zaitzen. Zizaren jarri egin, dino. Gazten jartzeitu nahi harri beharko itu, eh? Venga, bai, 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 etxean eta zantitzen. Zeati ez dut jatzen Mozart, Mozart, Orgoi, Mozart. Michel Teló, ahí se uche pego. ¡Oh, ahí se pega! ¡Sesando! ¡No está! ¡Activo, se! ¡Mozart! ¡Coreografía, va, Kisle! A ver, coreografía, no la da. ¡Coreografía, se te controla todo! ¡Guk, guk! ¡Así vos se me mata! ¡Ay, ay, ay! ¡Ona, controla! ¡Hola, hola! ¡A ver, hola, hola! Vale, va. Tu que hago chiguri, hola, guerri golpea, Tadana. Venga, guerri golpea. Venga, va. Venga, va, fianza, ¿eh? Venga. Vale. Mosa. Mosa. No, no, no. Ay, se uchi pego. Ay, ay, se uchi pego. Guerri golpea. Zuen ikusten nahi eta mundu guziria, zizkiola, hori da LMCI-oa nahien
sexy and I know it. Oh, I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Arrokeri gabe handik etorri nintzen maitia txitzariton jabe. Zin, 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 hau da zampionza, horrezek emaden dit maitia bihotzean poza. Izugarria, Xavier, unkigarria. Unkituta nago ni baita ere, ze gogoan ditut, Txibazen nengoeneko garaiak txitzaritorekin. Rantzera, Gran Ruberrian, horrelako kantuak. Bai. Izugarria, Jaun Andreok, Gabon, hauze da, Championsa, kantatu berri dugun bezala. Eta ridikulu hau, luzatu, baino, harinago. Bai, hobetuko geurera jotzea. Ikus ditzagun, gure Arratsaldeko lehenengo protagonistak, aurrera. Hor dago palarekin, eta ikusi? Ala, tio, alut, alut bat etxe propioan gertatu zaio. Bai, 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 hartu du. Hor egiten dute, baina horrek ere igandean seguruenik ez du jokatuko. Ez, altza ere ezin da altza. Eta hemen, beste protagonistetako bat, izarak edo garbitu ditu eta aztekatze aldera hor jarri ditu. Paratzutean. Paratzutean. Ez da igande politia izango beretzat ikus dezagun. Hor bai doa. Zekulakoa, Mikel. Eta izara berriro bere erori egin zaio eta berriz garbitu behar. Furgonetako hostia erraman dio. Reportoko furgoneta horiek oso arriskutsuak izaten dira zehur eta horrelakoa. Azkar eta... Bai, egunkariak banatzu behar dituzte ziztu bizian eta ez dute askorik begiratzen balboetara. Ikusiko ditugu oraintxe. Bai. Aste ondako emaitzak zintzuk izan dira, Jaun Andreok. Baita ere, astero bezala harrigarriak. Championsak beti, beti harritzen gaitu. Lehenengo emaitza ikustea baino, ez dago, bai. Xavier? Bai. Konzesionariok Skoda unzuetak bat, Solan de Cabras iru. Solan de Cabras, zen do, arrokeriari gabe, Jaun Andreok. Bai, eta botella politarekin gainera. Solan de Cabrasen envoltorioa polita da. Urdindutako botila hori bai, izaten da. Arrakazta itzela dute. Ziklos etzeak iru, Sociedad Gastronomika bikendik, bi. Justu, justu, iru eta bi. Emaitza ez da ona, baina galdu ezkero ez da txarra ere. Txarangak... Txaranga los inkansablezek du, jara izedal aldizkariak bat. Emaik txarri garrian ere uste apalean mintzat. Ba, txaranga izenak dioen bezala inkansablea da, eta kasu honetan nekatu gabe, baina galdu egin dute. Jara izedal aldizkaria gainera arrokeria gutxidekin, azaldu zaigu, Champions honetan. Ba. Beste emaitza ere esan, Mikel. Paris Saint-Germainek bost,
Marseillako Olimpikek utz, jipoi galanta. Ba, Paris Saint-Germainek orain dirutza du, eta jokalari oso onak hartu ditu, eta emaitza horren adierazle. Pastore ere, hor dauka, ardiak zaintzen, eta Pastore bar... Pastore elektrikoa. Bai. Utensilioz gorrotzategik bat, gorritiren animaliak bi. Gorriti! Oso, zendo, aritzen da beti herriko festetan, eta txampion zen, nork... Txampion zen ere? Daina, hor txetago... Plazaz, plazaz, zoka muturra dela... Bere zezenekin, bere basurdeekin, eta bere olioekin, ez? Ze, ze basurde dauka azken aldian? Bai, nahazketa dauka. Basurdea eta txerriaren arteko nahazketa oso polita da, eta umeek asko gozatzen dute herrietan, eta txampion zen ere emaitza ona ematen du. Eta azte hontako, azkeneko emaitza ikustera goaz, ez dago Bukarestek, hiru, Chelsea bi. Ez teagoa nobe beraz. Zeagoa Bukarest, hor talde gogorra da, Champion zean Bayern de Munitibarreko taldeekin batera, punta-puntan ibiltzera, deitua dagoena. Ekipo errumaniarrak oso gogorrak izaten dira, eta kasu honetan, Chelsea berriro ere, ba hortze geratu zaigu, bapez. Burua altza ezin da, Ashley Cole, Torres, Mata, Vilas Boas, eta kompainia. Lampard. Ezin burua altza. Gure tartetik gogokoenera iritsi gara. Ezkerrik asko. Xabierren pizarrina, barkatu. Xabierren pizarra. Ezkerrik asko. Pizarrina ere erakutsi zenezake. Bai, baina ez dut audientzia gehiegirik eman nahi. Aste osoa pasa dut, orain erakutsiko dizuetana lantzen. Ez duzu gauz handirik egin orduan. Ez, gogotzu nator, gogotzu. Oso ondo maizu. Ikus dezagun orduan, zer ekarri diguzun, ezta? Begira. Begira zazue bideo hau, ikusi nola ez den zarrera egin behar hankak aurrera egin behar. Atletico Madrileko López dugu. Bai, hortxe dago, eta ratak! Eta begira ze gertatu zaion. Jaun andreok, zer gertatu zaio Lópezi? Arriskua izaten da hankak sartzerakoan. Beste hau ere kontuan izugi zazue wiiarekin jolasten ari zaretela. Mando aki ez egin dio, adiot! Horrek igundean ez dut jokatuko. Ez dut uste, baja izango da. Plat, eta maila gainera Ikeako baten, Strong Love Lenfren. Liunberg uste zela, Liunberg bat. Eta berriro joan beharko dute Ikeara, maila hauzi egin. Amari ere grazia derra ingo dio, ba, ikusteak kristalesko maila nola hauzi duen. Ikusi egin behar amaren aurpegia etzera itzutzerakoan. Ezkerrik asko, Xabier, ezkerrik asko zueri, hor izateagatik an. Eta honen bestez, honekin eta honengan... Zuri aita. Jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batera... Oste eta aintza guztia. Gizaldi eta gizaldi guztietan... Amen. Zampion zaleo, gozatu. Datorren azter arte. Bi aste garbitu be. Urduri altzau be. Bai, pixka bai, motorra gabe roen antzute handon da. Andoni, zirkuita kontrolatzen zuzuk, iziareko alde hortatik desventaja. Huelta rekonozimendu izan beharko litzekela, iruitzen zara, baina, bueno, bale. Baina, zu respondit juzuk, eh? Oin beste dakizu. Ima dezue, hemen txe huelta bat eman, da gado zirkuito izegi eta huelta autakon, meta helau. Sofai huelta eta aurrea, bale. Oida, bale? Bai, tia. Venga, upa, eh? Andiru, di, bat, aurra! Venga! ¡Ay, ay, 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 ay!
sí. Y tienes que venir, sí, sí. Lehenengo Poker Stars izan zen, ondoren Burro Stars, eta gero Amona Xarra Stars. Hotel Londreseko bingoan bildu dira oraingo honetan, Siriako, Vicente, Jose León, eta Mieltxo. Isiltzeragoaz, jokalariek erabateko kontzentrazioa behar dut eta... Mieltxok karta honak dauzka. Hijo Esquimal, Abuelo Bantu, Madre Bantu, Padre Tiroles, Abuelo Indio, Madre Árabe eta Abuela Mexicana. Normalena, Bantu familia osatzera joatea litzateke. Hijo Bantu. Abuela Esquimal. Rubio, hijo Esquimal. ¡A familia! Emozioz eta zuhurtziaz betetako saio berria. Familia. Laister, ETV baten... Family Stars. Iziar, badakizu zein da gure magoa.
Eriz. Eriz. Deitu bai oso etortzeko gurea. Eriz, etorri gai. Opa, Eriz. Bueno, astretan gauza berezi bat egingo dugu, bale? Ni txikitan, zuek ez dakit zuen kasua izan dabe, ni txikitan irudimen asko nakan, eta metx asko egiten. Eta txikia zanin beti arazoak eukitzen dugu gauzaiek, aurrak beti txarrak izaten dira zurekin. Hala, baina konturatzen zea, adina hartzen joaten zenin gauza onerako dela. Bai? Ekan bizitzan dan, errealitate honekin dakagu muga asko. Eta mugatzen dizkigu gauza asko egitea, baina irudimen asko baldin badakagu, gure muga bakarra irudimena izango da. Bai? Eta mugak gehi horik eukiko. Inteligentzien seinale hemen da. Hoi, esate dute, bai. Ordu, nik ekarri dut hemen botilatxo bat. Ordu, eskatuko nizuke itziar, esaminatu, konprobatu, aber. Ondo, erabilpen ez berdina. Zerena da? Coca-Cola-na. Ez, kristalekoa. Aber, kristala da. Kristalezkoa, bai. Bueno, markak ez dira ezan behar, ordu, Coca-Cola-koa, baina marka ez dugu esango, bale? Lekigua la pesa. Ekarri dute bai txampon, ba. Gustatuko litzaidake esaminatu, konprobatu, aber, zeo zer dakan, arrunta da, normala, edo... Bai, koska egin, edo, aber, benetazkoa den, ez txokolatekoa. Bale? Bai, oso ondo. Eta eskatu behizun mesede bat. Ipinizazu zure eskuan nire eskuen gainean. Motorra izango bali duzela, eta botila heldu ez. Botila eta beste eskuarekin, hortxe, oso ondo, hortxe ipini. Eta ni saiatuko naiz, gauza berezitxo bat egiten. Kendu eskua hau mesedez, hori da, saiatuko naiz, txampona sartzea edalontzi barrenean. Bale. Bale? Zan dudan bezala, imaginazio izango da gure muga bakarra. Bale. Abatatzen balin bada, flipa bingo dugu. Bale. Venga, ba. Eskuanekin zitxetuko. Ez lasai, lasai. Bat, bita. Oi, ba! Ze hona! Momentu, probatu! Eman! Bai! Hortxe dago, hortxe dago! Espera, txoi! Bai, barrenean dago, ber, etxen ondo ikusteko, jarriko dugu hementxe, ondo ikusteko, bai, hortxe ondo ikusten da, txampona, barrenean. Karo, aborain ateatzeko, maio batekin egin beharko genuke. Hautsiz. Edo magia erabiliaz. Badoa, bat, bita. Zara inga, esabila. Berdine da. Bai? Aizan dira. Eta, gustatuko litzadek itziar ikusteko arruntatan, hau badera zuretzako oparitxo bat bezala. Ah, bale, estimatze izot, honen beharra nahi zen. Hau, bai, depan oso! Bueno, urrun eskarte eri! Urrun eskarte, ba! Bueno, Kolpe emando, Kolpe emando. Kolpe emando. Justo, bakukin mentxe Finlandian! Bueno, itziar zuetzea hola errex bildurtzen da neska, oitako bat. Oi, nabarmena da. Norri, noiz da ikinan dezu? Segunda, zekin da. Zenekin bildurtzea. Aber esan zenekin bildurtzean? Armi armakin. Nire bai! Bueno, nire bai, pixka bat. Badibide. Zer esan. Aber, zuek imaginatu kaletik zuazteala? Bai. Da pitbull ahi hartzen zaizuela. Hain ere horretu. Pitbull ez. Pitbull, Miamiko pitbull ahi naiz. Bai, bueno. Dale! Zer pitbull, txakurra? Kantarie! Ah, bale. Horren ikatu inen itzeke. Hor, bai, nire bai. Nire bai. Zer pertsonaje betzu. Bai, etxeko portalean ikustea ez obratzen egiten. Eta pilen, da, uska, nire kasu menta bai. Jende klase horrekin bai. Nire horrekin bai. Ez eta puenti inola inalde zuzorbait jola. Ez da pentsatude. Ke baja? Ez zea zalea. Ez, ikara, rafti ninen da bedea, ez da bat ere zea eta... Ba, pixka bai. Ojo, rafti nire badaka bere momentua, hola, bolkete iten du nian eta... Bai. Inun, ja. Inun, guztua inun hoi ba. Bino ez nuke puentin nire. Errekoko. Rafti nire bai, bino. Puentin daulako, ez, gomin da, ez da pentsatude. Bueno, ba, gure hurrengo fitxajea Finlandiako akzeite horre, gomin, raftin, skating, surfin... Ingin, dana dazka, zein dan, badak izu zein dan. Bai, hosti jak, muniai. Telebiztan da. Hain ere, hemen ziren dut. Hau, kontoli garra. Aizu zuik, ja! Ikuste ze piura egin atorra egin. Zeona! Benekian, erosi! Aizu zer datoz, piolinen. Aten, janskera honekin piolinen, zera piolinen indarrakin. Piolinen indarrakin. Koltxonetak, nibiligea, aurten? Ze kristak, du nibilizateak, eskalanen edo... Ba, haizu maian izan geha, lehen ari patu zumezela, eta koltxonetakin, ba, sekulako aste buru bikaina pasagen hon, zu maian, hori ba. Barbakoa mouko bat montatu genuen, eta hortxe, lagun taldia bildu ginen, gomidatu genituen, beste hain bat ezagun.
Pentsatzen dut ba, aste buru pasa bota genun, giro bikaina ta zen. Igual dio ona, baina envidia ematen da. Envidia ematen da, eh? Honekin, eh? Ia bide honekin, etzi, animatzen zean, koltsonetan ibiltzea. Ni barrakoako fijo animauko naizela. Barrakoa bai, koltsonetako, ni sekanokoa naiz. Orduako gaixo jarrikoa, segurazki. Bueno, indau, bertzio hori, baina indau pixkat, ba, betire, ba, estremoa, ean, ban, guale. Da, ia gustatzen zaizuen. Baina, bueno, urrengo asteak hori, lako, duzo, ze. Eta lehen biziko atala jarriko dugu. Asi nozikiak. Jarri, desi hartzen gau. Hartu barrena. Gabo, Finlandia zaleo, kamen geha, beste hasi nostian, atal berri bat grabatzeko asmokin, nun gaude, Zumaian, eta zein berdeu, Orruako gune hortan, Infernuko sofa, ez da zuen galdun jarraian. Ipurtzuloa irik izaiak, eh? Ipurtzuloa irik izaiak!
Hala, espero. Ipurtulo osoik ekarri nahi hasi. Zaiatuko, bakarra duta, bakarra duta. Hau zuztako leizan egirin ezazu. Bale, lehenko izan da. Bueno, etxekuak, ba, ondo pasa eskerrik asko hortxeatetik an, eta urrungo igan arte, ondo izan bitan. Bai, zobra zaitu! E un bat, oita bi hor dut, ai, ze bozak ditzen. Utensilioz gorrotxategik bat, gorritiren animaliak bi. Eroingo ala, eroingo ala, unger, eroingo ala, eroingo ala, eroingo ala. Eta txampion zen ere emaitza hona ematen du. Bukatzeko, ez te hau bukar ez te. Gorri tiren animalietan. Nira, haikusi du, ze hozera. Nero tiren nintetan ni hostias. Gorri tiren animalik. Ia zema franjan behar iduzte ontzoio haudek. Oita malau, ez tek marka erra. Ui, marka erra. Hei, ontzoio du bai behintzat. Baina zema planjan behar dituzte ontzolio hauek? Oita malau bakoitzak? Marka... Moko! Baina zema planjan dituzte ontzolio hauek? I ez aiz, naparroko, olio batzula hortzio dira. Ikusi nola jatu izkieten ni franak!